Dareki eta ingelesa online ikastea. Baian bai online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean €19 bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeak opari 3 hilabetez. Black Friday Euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte. Mundua krisian dago, premia bat daukagu eta aukera bat. 2030 agenda, Nazio Batuen hitzarmena, mundu justuagoa eta jasangarriagoa lortzen laguntzeko. Premia eta aukera. 2030 agenda, Euskadiren konpromisoa. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzola. Etxera iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Magilatuta ateratzen nintzen eta etxera bidaltzen ninduen. 40 urtez eutsi nion. Familiagatik, orain bizitzeko garaia da. Eta zuk, ikusten duzu? Emakunde, Eusko Jaurlaritza, berdintasuna, justizia eta gizarte politikak. Ni, aldez aurretik informatzen naiz. Nik, konparatzen dut. Nik badakit zer behar dudan. Nire eskubideak ezagutzen ditut. Nik estereotipoak baztertzen ditut. Zentzuz kontsumitu. Zure influencer onena, zeu zara, Kontsumobide. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Gabon, Euskal Preso Politikoen kolektiboak aurrerantzean urkoen artean eta era pribatu eta diskretuan jaso nahi ditu presoei espetxetik irtetean egin izan zaizkien harrera ekitaldiak. Agiri batean, presoen kolektiboak aitortu egin du badirela harrera ekitaldi horiengatik samina sentitu dutela zintzoki azaldu duten pertsonak eta erantzi minori ulertzen dutela. Norabide horretan eta presoen artean kontsulta egin ondoren, kolektiboak egoki jodu aske geratzearen posa espetxe atarian zain dituztenekin elkartzean erakustea edota era diskretuan hartzen dituztenekin erabaki hori euskal presoek bizikidetzari bakeari egiten dieten ekarpen individual eta kolektiboa da kolektiboaren hitzetan. Nola ez, iragarpenak askotariko erreakzioak sortu ditu, Foro Sozial Iraungorrak esaterako, nabarmendu egin du adierazpen garrantzitsua eta bizikidetza demokratikorako ekarpena dela Arnaldo Otegi, Bilduko koordinatzaile nagusiaren hitzetan, erabaki politikoa esanai eta balio handiko ekarpena da eta antzera, Arkaitz Rodríguez sortuko idazkari nagusiak zabaldu du ezker abertzaleak esaten duena, egiten eta egiten duena esaten duela. Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiak ere, begi honez hartu egin du adierazpena. Goldo Martínez, Geroa Baiko senatariak ere ongietorria eman dio adierazpenari eta Iñigo Martínez Elkarrekin Podemos Izquierda Uniazeko lege biltzarkideak berdin. Gauza korrela, urtarrilaren 8an manifestazio nazional erraldoia deitua du Sarek Bilbon, baina aurreko gabonetan ere izango da urtero bezala presoen eskubiden alde egiteko aukera etzerako bideak kanpainaren barruan mobilizazioak antolatu dira, giza eskubiden urraketari amaiera emateko garaia dela iritzita. Urtero bezala, urtarrilaren 8an Bilbon egingo den mobilizazioaren bezperan eta gabonen testu inguruan Hego Euskal Herriko 4 hirietan mobilizazioak deitu ditugu. Mobilizazio horiek mezu argia dute, etxerako bidean. Hau da, Euskal preso guztiak Euskal Herrira hurbiltzeko eta gradu progresioa aplikatzeko aldarrikapena. Hori baita, preso oro bizitza sozialean berriro integratzeko funtsezko oinarria.
Eta gizarte arloan gaudela, beste behin COVID-19 berriekin jarraitzen dugu gaueko aisialdiko ostatuetan eta 50 pertsonatik gora arditzaketen jatetzeetan COVID ziurtagiria exigitzea neurri egokia, beharrezkoa eta neurrikoa dela uste du Espainiako Auzitegi Goreneko fiskaltzak. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusia COVID ziurtagiria exigitzearen aurka azaldu zen azaroaren 22an, baina Jaurlaritzak helegitea aurkeztu zuen Auzitegi Gorenean orain, Auzitegi horretako fiskaltzak, ontzat jo du errekurtsoa eta neurria ezarri ahal izateko eskumenak galdegin du Jaurlaritzarentzat. Ekonomia arloko gaiei dagokienez, zela sindikatuak greba deitu du abenduaren 14ako Bizkaiko zaharretxeetan. Sindikatuaren arabera, gabezia larriak ditu sektoreak eta horiek areageriago gelditu dira izurriaren eraginez. Horrez gain, elak beste 5 greba egun deitu ditu Bizkaiko hautezkoletan. Eta hemen bildu zaituztegu, ela sindikatuak Bizkaiko autoeskoletan beste 5 eguneko greba deialdia egingo duela jakinarazteko. Hain zuzen ere, abenduaren 13tik 17ra. Aurretik, abenduaren 9an, maila negoziatzaileko bilera deitu dugu lan harremanen kontseiluaren Bilboko egoitzan. Argi utzi nahi dugu Bizkaiko autoeskoletako langileek patronalaren erantzurik jaso gabe jarraitzen dutela. Azaroaren 5ean egindako azken greba egunean, helarazi genion elatik patronalari beste proposamen bat. Baina entzungor egin zuen eta beste 5 egun greba deitzen ditugu. Esan bezala, abenduaren 13tik 17ra. Bestaldetik Ernahiko kide bat epaitu dute gaur Gasteizen, Tubateksen gertatutako lan heriotzak salatzeko protestagatik. Izan ere, 2019an Tubatekseko lantegietan lanean zeuden bi langile hil ziren 3 hilabete eskasetan. Heriotzak lan baldintza prekarioen ondorio zirela salatzeko hainbat ekimen egin ziren. Ezin ditugulako lan heriotzak onartu, ezin ditugulako lan heriotzak normalizatu, ez direlako normalak, ez da naturalak ere, muturreko prekarizazioaren eta langile esplotazioaren adibide gordinena dira, eta aurrean borrokatzea dagokigula. Eta gurean jarraituz, Bizkaiko Auzitegiak ukatu egin dio alabaren zaintza partekatua Irune Kostumerori. 2017ko abuztuan kendu zioten gaz gurasoen alienazioaren sindrome faltsua argudio hartuta. Kostumerok Bizkaiko Foru Aldundiko 4 langile zaratu zituen, prebarikazioa, tratu txarrak eta kalte psikikoak eragitea egotzita, baina epaitegiak errugabetu egin zituen uztailean. Bizkaiko Auzitegiaren epaia benetako mendekua dela adierazi du Kostumerok. Bitan zaratu zuen Kostumerok senarroia, gurutzetako erietzeak aurraren zaurien berri. Eman zion fiskaltzari aitak egin zizkiola esan zuen neskak edonola ere, aita errugabetu egin dute orain arte eginiko epaiketa guztietan. Bestaletik, iaza hutsa ekimenetik arnaz berritzen deitutako proposamena argitara eman berri du Sortuk hortara iristeko. Prozesu luzearen ondoren, Xabi Iraola Sortuko kidea izan da gurean, egitasmoaz aritzeko eta alase heldu dio gaiari. Guk plaza hutsaren bidez, oroar herrigintzaren inguruko hausnarketak bildu nahi izan ditugu, ezkerretik eta independentismotik eginak. Eta kasu honetan arnaz berritzenek, euskalduntzeari edo euskarari begira jarri gaitu. Eta bertan egin duguna izan da, esan bezala ezkerreko independentismotik, azkeneko hamarkadetako bilakaera zein den jaso, egungo testuinguen inguruko argazkia bildu, eta batez ere aurrera begirako Euskal Herria euskalduntzeko edo Euskal Herria euskalduna helburu, ze hildo estrategiko edo ze lehentasunezko hildo dauden, gure ikuspegitik planteatu. Ordea, Sabino Arana Fundazioaren Euskal Abertzaletasunaren Museoak Norgaragu erakusketa erdi iraunkorra inauguratu egin du goiz honetan. Fundazioaren hitzetan erakusketa iraganerako bidaia da, Euskalderdi jeltzalea zer izan zen eta zer den gogoratzeko. Besteak beste, Andoni Ortuzarrek hartu du bertan hitza entzun dezagun. Hemen egin zuten
gauza asko. Beraz, ze leku aproposena nor gara gu erantzuteko, eta gure altxorrak, gure historiaren altxorrak, gure oroimenak, onak eta latxak gure historia isladatzeko. Hemendik aurrera, Sabin etxea beste gauzaz gain museo bihurtzen da, eta hori oso berri ona da. Bada ekonomiari dagokionez, liburu eta tesi banatan oinarrizko errenda unibertsalak ekarriko lukeen paradigma aldaketa eta honen bideragarritasuna aztertu ditu Julen Boyainek. Ikerketaren arabera gizartearen 20% galtzen aterako litzateke, baina 80%aren egoera asko hobetuko litzateke jaiotze hutsagatik urtean 12.537 euro jasotzeaz ari gara. Koste guztia, koste totala, BPG-aren, barne produktu gordinaren 4,8 inguru izango litzateke, eta hori txenda birbanaketa bat, eta hori, aberatxena 20%, ordainduko dau, diru gehiago, barne produktu gordinaren 4,5 inguru. Oinarrizko renta, zentzu honetan, kopurua gure autonomia erkidegorako pobreziaren atalasean jarri dugu, gutxienez duintasun hori auki ahal izateko, eta pobreziaren atalasa 2018 urtean, gure erkidegoan, urte hortako datuak bai ditugu, 12.577 euro izango litzateke urtean. Eta kultur arloan Delirium Tremens talde mutrikuarrak bere itzulera iragarri du eszenatokiak utzi eta 30 urtera. Hain zuzen, 1981ko azaroaren 30ean eman zuen taldeak azken kontzertua eta 3 hamarkada bete direnean disko berria eta aurkezpen kontzertua. Iragarri du hirukoteak gainera, hor dago kantua eta bideoklipa estrenatu dute Bilboko Kanfe Antzokian egindako agerraldian. Delirium Tremens talde mutrikuarrak bere itzulera iragarri du eszenatokiak utzi eta 30 urtera. Hain zuzen, 1981ko azaroaren 30ean eman zuen taldeak azken kontzertua, Saturrarango Venezia aretoan. Eta 3 hamarkada bete direnean disko berria eta aurkezpen kontzertua iragarri ditu hirukoteak. Zoritxarrez inigo hil zan, eta bere omenaldi samatu zen. Batu ginean solako nahi gabe baten, omenaldi hortarako, eske esan zen betxizte. Tibili ginean deporatxo bat orkezi bai, ez, bai, engore, joder, eske ya ez da guzkialen bezala, eta bakitza dekan bizimuru eta guzkien bai, baina ez, bai, eta gani bili ginean deporatxo bat. Eta azkenien erabaki ginen pauso bat aurre ematea, eta bai, baina ez bakarrik itzultzea hori lehenko kantak, eta erabaki ginen denboratxo hartzea, lokala, hasien saiatzen eta guzat, diska berri bat prestau, kanta berrizak eta guzak, eta gero aurkeztu hori ez. Geu lehenko buelta, baina beste material berri batekin. Barakaldoko Beken eskainiko du rock talde mitikoak emanaldia 2022ko maiatzaren 28an. Izan ere, 2022 urtean beteko ditu taldeak 35 urte. 1987an abiatu zuten ibilbidea Zarrapo talde nafarrarekin batera sortutako split disko aurkeztuaz. 1981an banandu ziren, ikusi eta ikasi eta 3 aeroplano diskoak kaleratuta eta Bilbon emandako kontzertu bat ere bilduta Bilbo zuzenean diskoan 81an bertan. Urte horretan eman zioten amaiera ibilbide laburrari, baina azken 30 urteetan zaleek ahaztu ez duten taldea izan da. Eta Euskal Herriko rock talde garrantzitsuenen artean jartzen dute askok. Gainera, hor dago kantua eta bideoklipa estreinatu dute Bilboko Kafe Antzokian egindako agerraldian. Halaber, Bekeko kontzertuan izango diren beste bi taldeak ere iragarri dituzte prentsaurrekoan. Batetik, 25. urtemuga ospatuko duen Deskontrol Punk taldea ikuko da taulara. Eta horrez gain, 10 hamarkada beteko duen Makonak taldea ere. Horrez gain, Bilboko udalak eta Euskaldegi zareak antolatuta Darabilbo ekimenaren tailerra eskaini zuten astelehenean, honekin nutrizioa proiektuko kidek Euskararen erabilera sustatzeko helburua du Darabilbok eta
Astelehen honetakoan bizitza soziala eta elikadura osasuntsua tailerraren bitartez, eguneroko elikadura ohiturez hausnartzera gonbidatu dituzte Indautzuko AEK euskaltegiko ikasleak. Euskararen erabilera sustatu asmoz, Darabilbo ekimena dute martxan Bilboko udalak eta bertako euskaltegi sareak. Duela 8 urte jarri zuten martxan proiektua eta ordutik 11 proposamen egin dizkiete Bilboko euskara ikasle zein euskaldunei, euren aisialdian euskara txerta dezaten. Asmo horren baitan, astelehen honetan eskaini dute azken tailerra Indautzuko AEKaren euskaltegian. Bertan, bizitza soziala eta elikadura osasuntsua tailerra eman zuten Honekin Nutrizioa proiektuko bikideek. Gaurko tailerrean egingo duguna da jarri situazio desberdinetan, hau da, oin gainera, igual gabonak datozera, gabonen testu inguruan jarri, taberna batera goia zenean zer egin, edolako, egoera desberdinen aurrean, elikadura osasungarria aurrera eraman alizateko baliabideak ematen saiatuko gara, eta erakustarazten ez dala inzaia modu osasungarrian aukeratzea, eta aukeratzen baldin bada zer, ez dana osasungarria, lasai egoteko ez dala inbesterako besta. Euskaltegiko ikasleak izan ziren hartzaileak eta euskara ikasteko prozesu horretan klaseko dinamikatik atera eta eduki bereziak jasotzeagatik pozik agertu ziren. Hain zuzen, euskaraz jakinda ere erabiltzeko espazioen beharra dute euskaldunek, eta zulo hori betetzera dator Darabilbo. Aberazgarria izango da, arlo horretan ikusteko gure egunerokotasunean nola aurre egiten diogun elikadurari eta ez da euskara bultzatzeko ere olako ekintza egiteko, onuragarri izango delakoan gaude. Urteko azken hilabete honetan ere eskaintza zabala emango die Darabilbok uriko euskaldunei. Ardo dastaketa bat, tailer ugari, solasaldiak eta filmen proiekzioak ditu programatuta ekimenak abenduan zehar hiriko zenbait euskaltegi eta bestelako espazioetan. Denak doako sarrerarekin. Egitarauko edozein ekintzan parte hartzeko izena eman dezakete herritarrek darabilbo.eus web atarian zein darabilbo@gmail.com helbidera idatzita. Eta gabonak hurbil ditugula, opariak ara, eta non gure miru laguna eraberritu egin da, eta online denda jarri du guztion eskura bideoarekin usten zaituztegu, albistegiari amaiera emateko, eta bueltan elkarrizketari irekiko diogu tartea, ez galdu. Valerioren erabakia. Valerio oso goiz jaiki zen goiz hartan. Labealdirako behar zituen gauzak erostera joan behar zuen azokara. Zeukan trajerik dotoreena jantzi. Armairuko leku eskututik diru pixka bat hartu. Eta hantxe abiatu zen azokara. Eren egunatera zen berria, Elkartasun ikastolek 900.000 euro banatu dituzte ikastolen 8 proiekturi laguntzeko, 9 eskakizun egin ziren guztira eta horietarako 8 egin dute aurrera guztira.
911.834 euro. Banatuko dituzte 8 eskari horien artean. Horren inguruan aritzeko gurekin dago gaur Koldo Tellitu, ikastolen elkarteko lehendakaria. Gabon, Koldo? Gabon, bai. Koldo, beste urte batez oso berri ona, ezta? Kondegu oso pizkat, zerrolako proiektuetara gongo da bideratuta dirua? Bueno, esan proiektu estrategikoak dira guretzat, ezta? Egia esan da, gaur beharra dutenak bihar gainera izan daitezen proiektu sendoa da gure asmoa, ezta? Eta adibide ugari ditugu elkartasun kutsari eta elkartasun ikastolei esker, gaur egun diren ikastolak, esate baterako Armentia, Gasteizko Armentia, Bilboko Arrobia, Baionako Bernatetxe Pare, bere garaian ere eskatu zutela eta oraingoan pentsatzen dugu hori lortzea dela gure helburua. Bereziki laguntzak behar duten lurraldetara bideratu dira, hau da, euskara ofiziala ez den lurraldetako ikastoletara, Trebiñu, Herribera, bereziki iparraldera eta Nafarroko Herriberara bideratu dira aipatu duzun diruak. Esate baterako iparraldera 300.056.000 euro, Nafarroa 320.000 euro eta Arabako Errioxara ere 80.000 eurora. Beste guztiak dagoen lanbide heziketako proiektu batera. Beraz, gure asmoa da bereziki hori da. Behar izan handiak dituzten ikastolei, bere proiektuak ataratzeko premia dituzten ikastolei laguntzea, ezta? Ikusleak pixkate kokatzeko elkartasun kutxa hori aipatu egin duzu. Labur bilduz, zer da elkartasun kutxa eta zeintzuk izan ziren edo dira sortzearen eta gaur egune horre egotearen helburuak? Bueno, ikastoletako guraso guztiek ipintzen dute urtean zehar diru bat, 15 euro ikasleko, horrela lortzen ditugu aipatu duzun 900.000 euro. Sortu zenean, beharra zegoelako sortu zen, ekonomikoki zenbait ikastol ahul ziren, eta ikastola arazo, egoera horretan dagoen ikastolei laguntzeko helburuarekin sortu zen. Eta, azpimarratu behar dena da, laguntza ez dela ohiko funtzionamenturako gastuetarako ematen, baizik eta inbertsio edo proiektu berrietarako baizik, ez da, horregatik lehen aipatu ditudanak, garai baten proiektu berriak ziren eta bere jaiotzan laguntzeko, laguntzen dugu. Era berean ere, esandakoa, lurralde, euskara ofiziala ez den lurraldentan dauden ikastolak ere aurrera eramateko, normalean, zailtasunak egoten dira, eta horiek aurrera eramateko ere, bideratzen dira gure laguntzak, ez da. Eta hezkuntzari dagokionez, garai honetan gaudela, pandemiak eragin zuzena izan du hezkuntzan horretan, ez da? Zure ustez egoerak txarrera egin du eta zer neurritan? Orokorrean, garai oso gogorrak egon ziren, ez da, guk askotan azpimarratu dugu presentzialtasunaren falta bere momentuan oso gogorra izan zala proiektu pedagogikoak aurrera ateratzeko, egunerokotasunean gure irakasleek, gure langileek bere lan aurrera eramateko, baina egia izan da, gitzinaka normaltasun, kakotzen arteko normaltasun batera itzuli gara, eta momentu honetan, ia ez bada ezer gertatzen, horretan gabiz, ezta? Egia izan, proiektu batzuetan, esate baterako iparralden eta Nafarroan, jasotzen zituzten laguntzak herri urratz edo Nafarroen bitartez ziren lortu, eta hori ere sama bat izan zen, eta horregatik lehen aipatu ditudan zifrak, bereziki elkartasunaren kutxaren bitartez laguntzen ditugun ikastolak, inguru horretan kokatuak dira, ezta? Eta, zuke komentatu duzu askotan, pandemia horretiko egoera etzala askoz hobea, baina euskararen harira, nolakoa da, edo nola esango zenuke dela gaur egungo egoera ikasleen artean bai erabilera eta hezkuntzaren kalitateari dagokionez? Daramagu denbora asko horren inguruan, ez da, eta, ebaluazio diagnostikoaren emaitzak argi adierazten dute, gure ikasleen, orokorrean hezkuntza sistema osoaren ikasleen maila berakada baten barruan sartunda daudela,
eta horreri buelta emon behar diogula. Gure ustez lehentasunezko neurri bat izan beharko da gure amendik gitxira espero dezagun onartua izango den lege horretan murgiltze eredu orokor bat ezartzea eta ikaste ereduak desagertzea, baina horrekin batera, guk askotan esaten dugu hori ezinbesteko neurria dela, baina horrekin bakarrik ez dugu ezer egingo, baina beste neurri batzuk bultzatu behar dira. Ez da, hezkuntza proiektuak, ikastetxetako hezkuntza proiektuak aurrera eramatea, diskurso euskararen inguruan, euskararen aldeko diskurso bat eta militantzia bat bultzatzea, hainbat neurri martzan ipini behar dira egoerari buelta emoteko. Egia esan da ere, nik uste azpimarratu behar dena azken egunotan entzuten ari garena, Kataluniatik datozen berriak ere, adierazten dute Katalunian ere, katalanaren ere erabilera hezkuntza sisteman beraka bat emon duela, Galiziarena genekien orain dela hilabeteak, eta hor ere nik uste dute ikertzeko bide bat dugula, ezta? Azken finean, zein eragina duen, gaur egungo mundu globalizatu honek, gureak diren moduko hizkuntze txikietan aurrera eramateko, eta hezkuntzan esate baterako, komplikatua da, ezta? Mundu globalizatu horrek eragina handia duelako kulturan, eta, kultura ezinbestekoa da beste zenbait kontuekin batera, aurrera eramateko gure hizkuntza. Baina, argi daukaguna da, lehen esandakoa neurri batzuk ezinbestekoak dira, eta gero elkarlanean, nizut hori ere euskalgintzako eragileen artean, euskal kulturaren jendearekin batera, gure hezkuntzaren sisteman euskararen normalizazioa edo berpizkunde bat lortzea, ez da? Bai, euskararen erabileraren berakada hori aipatu egin duzu. Nolakoa da gaur egun ezagutza eta erabileraren arteko harremana? Guk askotan esaten duguna da ezagutzaren inguruan fenomeno bat nahiko nabaria dela, ezta? Ezaguntza, nola esango nuke nik, ezagutza estandar batekin, jende asko, ez dakit nola esan konformatzen dela, ezta? Eta ezagutza horrekin gero erabilera ez da bat ere erreza. Guk uste dugu lortu behar dugula kalitate gehiago. Gure ikasleak izan behar dute kalitate gehiago gero normaltasunez eta plazarrez euskera berba egiteko. Eta nire hori erronka handi bat. Ezin dugun lana da, egon guk nik askotan erabiltzen dudan, ez dakit nik esaldi bateaz, ez da, euskera ez da bakarrik teleberria ulertzeko, ez da, gero beste askozko gauza gehiago daude, eta erabilera horretarako behar du gure ikasleen kalitatea askoz ere handiago izatea, bestela beti, ibiliko gara, orain gertatzen dut dena, ez da, berakada batean. Aurrekoan aipatu egin duzu militantzia, lanean jarraitzeko behar hori. Zure ustez, zer nolako aldaketak egon beharko lirateke hezkuntzan? Euskararen ikuspegitik edo orokorrean? Euskara? Euskararekin, euskarari dagokionez. Balen aipatu dudanak, dinote neurri asko behar dira, ez da? Eta berezik, aipatu ditut batzuk, baina beste batzuk aipatzearren, euskara izatea hizkuntza behikularra ikastetxe guztietan da duden langileak euskaldunak izatea, familiak ere implikatzea planteamendu honetan, familiak izatea agente aktibo bat euskara aurrera eramateko, lehen aipatu dute elkarlana euskal kultura eta euskalgintzako eragileekin, baina ezin dugu ahaztu ere herrietan dauden euskararen inguruan erakundeekin elkarlanean aritzea. Neurri asko, lehen ere pizkata lortu behar dugun beste helburu bat, barkatu, gure ikasleen artean euskaraz aritzea, gainera normaltasun batez eta ikusten dutelako gure hizkuntza merezi duelako. Ez da, orduan, lehen esan dakoa, ezin bestean murgiltze eredu orokorra ezarri behar da gure hizkuntza sisteman gure ustez, gaur egun indarrean dauden hizkuntza ereduak desagertu, eta horrekin batera 11 neurri ipini berdira aurrera eramateko. Eta beti ere ahaztu barik, azken aldian emoten du ez dugula asmatzen. Eta igual, oraindik ere
ikerketan eta aritu beharko garela. Ezta formula berriak ikusteko, behar izan berriak aztertzeko, eta elkarlanean. Nik uste dute ezin duguna pentsatu inungo eragilea da, gu arrazoia dugula, edo gure planteamentoa bakarra dela. Ezta nik uste dut gauden egoeran elkarlana ezinbestekoa dela, eta gauza asko agian frogatu beharko dugu ikusteko benetan posible den gure ikasleen euskara maila eta erabilpena handiago. Mezu horrekin geratzen gara, Koldo, besterik gabe mila esker gurekin gaur egoteagatik. Mila esker zuhoi. Besarkada bat. Bai, zuri. Eta solazaldiari pasoa eman baino lehen, sakonean landutako gai bat daukagu prest. Gobernuak, Guapinolko gune babestua ustiatzeko baimena eman dio enpresa bati eta horrek arriskuan jarri ditu bertako ibaiko ura eta natur ondasunak horrela. Guapinolgo egoeraren berri izateko, Aiara de Urreta kazetariak arruguetarekin hitz egin du. Hortxe duzue disfrutatzeko eta bueltan solazaldia. Orain arte. Cuando tenga la tierra, la tendrán los que luchan. Hondurasko Guapinol ibaian burdin oxidoa ustiatzeko baimena eman dio hango gobernuak konpainia bati eta horrek arriskuan jarri du indigenen ura. Herritar askok protesta ekintzak egin dituzte eta horietako batzuk ezpetzeratuak izan dira. Dalila Argeta nekazaria eta ingurumenaren defendatzailea zen Hondurasen. Baina Kolon departamentuko ibaietako ura kutsatu duen mehatze ustiategi baten jarduera zalatzegatik, enpresak mehatzatu zuen. Hala bere bizitza arriskuan zegoela ikusita alde egin behar izan zuen jaioterritik. Gaur egun artean bizi da basoetxean. Bueno, vengo de Honduras, un país que está en defensa constante por los derechos humanos, donde las defensoras y los defensores pues ejercemos una defensa apostando hasta con nuestra propia vida, y esa defensa pues me ha obligado a migrar por estar en defensa de nuestro río, por ser parte de una comunidad que defiende sus bienes comunes. Duela 3 urte sorterritik ihes egin zuen Argetak. Boteros mendiko mineralak ustiatzen dituen enpresak mehatzatuta. Guapinolko herritarrak lurrean ereiten dutenetik bizi dira. 2018an jabetu ziren ibaia lokastuta zetorrela zehazki enpresa errepideak eraikitzen ari zenean. Hala 2018tik gaur egunera arte enpresa horrek Guapinolko natur ondasunak sarraskitu dituela adierazi du Argetak. Que es la empresa que está saqueando en este momento pues los minerales de nuestra tierra, y es una amenaza directa con todo lo que es la vida vegetal, animal y de nosotros mismos. Hotz larrituta antolatzen hasi ziren bizilagunak eta abuztuan kanpaleku bat egin zuten Boteros mendian. Baina 28. egunean militarrak agertu ziren. Kanpamenduan 400 lagun zeuden eta horiek usteko 1500 militar bidali zituzten. Argetak azaldu duenez indarrez atera zituzten bertatik eta argi gelditu zen Hondurasko gobernuaren jarrera. El gobierno dejó muy clara la posición que tenía, que es estar a favor de las transnacionales, del extractivismo, de las hidroeléctricas, y que el cordero al sacrificio siempre es el pueblo. Halaber, ondoren jazarpena asko gogortu zen. Enpresa sikarioa kontratatzen hasi zen eta Argetak gogoratu duenez 2 aldiz izan zen sikarioek jarraitua. Lehenengoan autoaren atzeko aldean tirokatu zuten eta bigarrenean armarekin mehatzatu zuten. Horrezgatik guztiagatik Zaragozan errefusiatu zen eta ondoren Euskal Herrian. Hala ere, erasoak ez ziren orduan eten Guapinolko defendatzaileentzat. 32 defendatzaile kriminalizatu zituzten eta horietako 11 borondatez auzitegian aurkeztu zirela nabarmendu du Argetak. En el 2018 ellos voluntariamente se presentaron y logramos su libertad en 11 días de exigencia fuera de las audiencias que se dieron. Geroago beste 8 auzipetu borondatez ere aurkeztu ziren, baina gaur-gaurkoz kartzelatuta jarraitzen duten. Siguen aún privados de su libertad, siguen enfrentando el secuestro de su libertad, porque realmente eso es lo que están haciendo, están secuestrados por el Estado. Komunitateak ustiapena ukatu du baita enpresaren eraikuntza ere. Hala ere, fabrikak bere horretan jarraitzen duela naturguneak trizkatzen main gaineratu du Argetak. No ha parado
juzgado cuando en base a ley un proyecto debe parar si las comunidades no lo aprueban. Merkantzia balira bezala sentitu dira. Gobernuarentzat zein enpresarentzat Guapinolko herritarrak esplotazio baliabideak dira. Berdin zaizkie haien bizitzak eta mendiak. Entonces es una lucha constante. Hablar del extractivismo es hablar de un saqueo a la vida. Y miedo y terror, es eso, es una película de terror lo que se vive en Honduras. Es el pan de cada día de un pueblo que está reprimido por la bota del militar y por el interés económico de grandes transnacionales. Enpresa horietako asko Europarak direla gastigatu du Argetak, eta horrez gain horiek ekoiztutako erramintak zein materialak herritarren eskutan daudela. Horrela Europan neurririk gabeko kontsumoa mantentzeko Guapinolko naturguneak esplotatzen dituzte. Bien bitartean Guapinolko defendatzaileek mugarik gabeko kontsumoaren kontra borrokatzen dute. Eta horregatik kriminalizatu, erasotu edo espetxeratzen dituzten arren ez dute utzi. Urrun, baina Argetak argi utzi du ez dutela isilaraziko. Defentsa bere bizitzaren parte baita. Kaixo berriro bagaude solazaldian, gaur eguzki dago gurekin, ondo etorri eskerrik asko beste behin gurekin egoteagatik. Eta jungoara lehenengo gaia jorratzera, gaurko egunean albiste importante batekin esnatu garelako. Gaurkoan Euskal Preso Politikoak kolektiboa taldeak komunikatu bat bidali du Euskal Presoen ongi etorrien arira, zehatz-mehatz Euskal Preso Politikoen kolektibo honek argi eta garbi adierazi egin du ongi etorrien inguruan duen jarrera. Harrera pribatua eta diskretua izatea nahi dutela adierazi egin dute, azken hilabeteetan hasitako bideari jarraituz. Arkaitz Rodríguez sortuko idazkari nagusiak azpimarratu duenez, ezker abertzaleak esaten duena egiten du eta egiten duena esaten du gainera. EPPKaren jarrera baloratzeko arratzaldean egindako agerraldian puntu hori berretzi egin du eta beste 4 gogoeta ere egin ditu, balorazioa positiboa dela ondorioztatu egin du. Ikus ezagun. Oso positiboki baloratzen dugula agiri hori eta urrats berri hori. Iruditzen zaigu ekarpen eta bultzada kualitatiboa egiten diola, ematen diola herri honetan bakearen eta elkarbizitzaren eraikuntzari, empatia ariketa importante bat dela etaren biktimekiko, eta bat dela ere ariketa bat nolabait biktima horiei, persona horiei eragindako minaren, aitortzaren eta erreparazioaren bidean. Pixkat elkarbizitza, empatia, pausos pauso hori lortzerako bidean beste pauso bat eman dute. Zuk pertsonekin nola baloratzen duzu erabaki hau? Aurrera pauso bat da, zalantzari gabe, horrek jarraipena ematen dio haieten egin zen adierazpenari, bai Rodríguezek eta bai Otegik irakurri zuten testu oso neurtu horretan, argi da ona da, beste pauso bat eman nahi izan dela, elkarbizitza eraikitzeko azken finean bai biktimen eta bai presoen afera konpondu beharko da, eta argi da ona da, aspaldiko urteetan biktimen elkarteek eskatzen zutela ongi etorriak modu diskretoan eta albezain bat pribatuan eginak izan zitezen, konsideratzen zutelako berbiktimizazio bat eragiten zutela eta sufrimento erantzi bat eragiten zutela ekimen horiek, ez? Nahiz eta ez helburu horrekin eginak izan. Hori aintzat hartua izan da, kontuan hartua izan da, eta iduritzen zait beste urrats bat dela bide honetik, eta aski da ikustea, hainbat biktimek zer nolako adierazpenak egin dituzten, Maixabel Lasak adibidez, gaur goizean elkarrizketa bat eman du irratian, eta oso begionez ikusi du azken finean, pauso hori eman izana. Argi da ona da, ezker abertzaleak oroar eta bai EPPKak eta baietak pausoak ematen dituelarik aldez aurretik ondo pentsatuak direlako, ondo eztabaidatuak direlako eta modu bateratuan azken finean pauso horiek ematea erabakitzen dutelako. Eta horrek garantia bat suposatzen du, alde batetik ebitatzen du barne zatiketak izatea,
eta beste aldetik bermatzen du hori praktikara eramango dela. Eta zentzurretan aietez geroztik, alegia duela 10 urte etak aietaren ostean bere jarduera armatua bertan bera utzi zuenetik, esan duena egin du. Eta horrek sinesgarritasun bat ematen dio, eta horrek konfiantza giro bat ere sortzen du. Erreakzioak edo erreakzioei dagokienez, bateratasun bat lortu da. Hori importantea da, hori baloratzea nola lortu dugun beste behin, pixkate alde bakoitzeko edo alde guztiak kasu honetan bat egitea, ezta? Noski, nabardurak badaude, biktima batzuen, elkarte batzuek, esan dute, bide honean doan pauso dela, baina oraindik beste pauso batzuk emateke daudela. Gero badaude alderdi politiko batzuen deklarazioak ere, baina klabe partidistetan ere ulertu behar direnak, eta zentzurretan ez da harritzeko ere. Baina oro har tonalitate globala aintzat hartzen badugu, argi dagona da, guztiek aitortzen dute ekimen positiboa dela, aurrera pauso bat dela, horrek jarraipen bat ematen diola aieten egin zen adierazpenari eta batez ere sinesgarritasuna ematen dio. Batzuk zalantzan jartzen zuten azken finean, hori benetako pausoa zen, deklarazioetatik horrek gero ondorioak ukango zituen eta hori praktikara eramango zen. Argi dagona da, EPPkak plazaratu duen komunikatua, irakurtzea gomendatzen dut, zeren hitzak oso ondo neurtuak dira, eta iruditzen zait, analisi oso serioa eta konplexua egiten duela, eta batez ere, EPPkak egiten duen apostua da, azken finean esatea, beri dagokiona, egiteko prest dago eta egiten du. Gatazka horrelako batean argi dagona da, aktore asko daude implikatuta, erresponsabilitateak badaude ere eragile ezberdinen baitan, izan daitezela estadoak, izan daitezela alderdi politikoak, izan daitezela erakunde armatuak, izan daitezela gizarte zibileko ordezkariak, eta orduan importantea da, bakoitzak dagokion tokitik eta dauzkan ardurak eta responsabilitateak aintzat hartuta pausoak ematea, elkarbizitza hori eraiki alizateko. Zeren azken binean prozesu bat da. Prozesu horretan pausoak konstanteki eman behar daude eta konfiantza harreman bat eta elkarbizitza sano bat sortu nahi bada, azken finean etengabe pausoak ematen joan behar da. Hori zen galdera, beste aktore batzuen txanda da orain, ezta? Nola ikusten, sorprentzatzen duzuzuk izango dela erantzuna. Horri gaurko berriari emandako erantzuna zein izango da? Gauza bat da, deklarazio mailan zer egiten denez, alderdi politikoek edota administrazio publikoak egin ditzazketen deklarazioak. Argi dagona da, distentsiorako eta elkarbizitzarako diskurso horiek eta ezinbestekoa direla. Baina hori bezain importantea, eta esango nuke importanteagoa da, ze ekintza aurrera eramaten diren. Lehen aipatzen nuen, gauza bat da, biktimen kontua, eta biktimetaz hitz egiten ari naizelarik, ari naiz biktima guztietaz batzuek lortu dute aitortza ofizial bat, etaren biktimak adibidez, baina galen biktimak edo estatuaren bortizkerien biktimak kasu gehientsuenetan ez dute aitortzarik, ez da justizia, ez da reparaziorik ere jaso, ez? Gauza bera esan daiteke, tortura pairatu duten pertsonei dagokionez. Eta zentzorretan iruditzen zait, ekintzak ere aurrera eraman behar direla. Ikusten ari gara azken hilabeteetan Espainiar estatuari dagokionez kartzela politika malgutzen ari dela, hurbilketak izan dira, gradu progresioa ere gauzatzen ari da, baina hor ere beste urrats bat ematea ezinbestekoa da, foro sozialak argiki esan du zein diren eman beharreko pausoak, besteak beste preso guztiak Euskal Herriko kartzeletan egon daitezen, eta Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, gogoratu behar da, kartzelen kudeaketen eskumena bere egin duela gutxi, eta horrek ahalbidetzen dio, politika penitenziario ezberdina gauzatzea diseinatuta dauka, bergizarteratzeari lehentasuna ematen dio, baina argi dagona da, hori aurrera eman beharko litzatekeela. Horrean, iruditzen zait, gauzak bide honetik doazela eta desataskatu egin direla azken hilabeteetan, eta aski da ikustea alderdi sozialistak edo Podemosek zer nolako erreakzioak egin zituen Rodríguezek eta Otegik egindako deklarazioaren ostean, eta kasu honetan ere, ikusten dena da oso begionez ikusten dituztela azken finean pauso horiek. Orduan, horkorrean, zuk eguzki pertsonalki positiboki hartzen duzu bidea, elkarbizitzarako edo konponketa edo konponbide horretarako bidea positiboki hartzen duzu?
Bai, kondutan izan behar da, duela 10 urte borroka armatua bertan beratu dela. Konparatzen badugu Ipar Irlandan gertatu denarekin, hor egon zen negoziaketa bilateral bat, IRA eta erakunde armatuak eta Irlandako eta Erresuma Batuko gobernuen artean, eta beste aldetik egon zen mai politiko bat, Stormonden, non akordio politiko batera iritsi ziren. Momentu horretan eredu bezala presentatu zen akordio hori. Baina ikusten badugu elkarbizitzaren ikuspuntuari dagokionez, ikusten badugu memoriaren ikuspuntuari dagokionez, biktimen aitortzari dagokionez, hor ikusten da, naiz eta 20 urte pasa diren, Belfasten adibidez, auzo protestanteak eta unionistak alde batetik, eta beste aldetik, katolikoak eta errepublikarrak daudela beste aldetik. Eta gauero, ate erraldoi batzuk itxi egiten dira. Horrek esan nahi du, elkarbizitzaren ikuspuntutik, Hego Euskal Herria eta Euskal Herria oroar, askoz ere aurreratuagoa dagola, Ipar Irlanda baino. Eta orduan, iruditzen zait, baloratu behar dela ere, 10 urte horietan, eta horrelako gatazka batean 10 urte gutxi dira, zenbat erainoko pausoak eman diren, zer nolako distentsioa eman den, zer nolako elkar ulertze saiakera bat badagoen, empatia keinuak ere eginak izan dira, eta iruditzen zait hori ere baloratzea ezinbestekoa dela, eta ikusten ari gera, naiz eta gauzak poliki doazen, hala eta guztiz ere, pauso irmoak eta sendoak direla. Hori da, importantea. Beitu, gaurkoan horren arira, komentatzeko edo gaian gehiago sakontzeko, gurekin dugu Pantearen beste alboan Inazio Oiarzabal, zare herritarra taldeko bosera maila. Gabon, Inazio? Kaixo, Gabon. Gabon, ongitorriak modu pribatuan egingo dira hemendik aurrera, elkarbizitzarentzat eta lagungarria izango dena. Zaretik konta iguzu nola hartu duzue berria? Bai, zalantzari gabe, azkenean atzo jaso genuen berria, berrion bezala jaso dugu, postekoa eta aurrera pauso garrantzitsua iruditzen zaigu momentu honetan EPPKak eman duena, eta gaina iruditzen zaigu hausnarketa sakon batetik datorren pausoa dela, elkarbizitzarako asko lagunduko duen pauso bat, azkenean herri hontan sufrimendu ezberdin asko oraindik indarrean daudelako zoritxarrez, eta denoi dagokigu, alde batetik edo bestetik, modu batera edo bestera, sufrimendu guzti horiek arintzea, sufrimendu guzti horiekin amaitzea, eta iruditzen zaigu bide honetan pauso garrantzitsu bat izan dela atzokoa. Beitu, Arkaitz Rodriguezek prentzaurrekoan esan du, honako hau ez dela beste urratz. Simple bat, baizik eta kate oso luzearen barnean dagoen urratza dela. Nola baloratzen duzue azken urteetan ezker abertzalearen lana elkarbizitza eta empatia orain komentatu duzuna hori sustatzeko? Bai, egia da, azkenengo urteetan pauso ezberdinak ematen joan direla, presoen kolektiboak berak 2013 urtean ere eman zuen pauso garrantzitsu bat, egindako minaren rekonozimendua eman da, gero pauso ezberdinak bizi izan ditugu, egia da azken denboretan, eta berriki bizi izan dugu, eta bere azken erabakia hartu zuenetik 10 urte pasa diren honetan, beste pauso garrantzitsu bat eman zuela ere bai, aieteko adierazpen horrekin, eta gaur, pauso baten aurrean gaude, zeinak garbi erakusten duen, irmotasun handi batekin eman nahi dituztela pausoak elkarbizitzaren norabidean, eta iruditzen zaigu gizartea edo jendartea dijoan bidetik ere parte aktibo direla elkarbizitzaren eraikuntza hortan, eta gainera ariketa sakon eta sendo bat egin ondoren, empatia ariketa garrantzitsu bat egin ondoren, eta iruditzen zaigu gainera eman diren erreakzioak ere bai, bide hortatikan positiboak izan direla, denok ulertu behar ditugulako, batzuk eta besteek eman behar dituzten pauso horietan dituzten zailtasunak, eta zalantzari gabe presoek ere gaur egun bizi duten egoerarekin, dauzkaten zailtasun horien gainetik ere, erabaki kohesionatu edo erabaki orokor hori eman izana benetan poztekoa dela iruditzen zaigu. Bai, orain kohesioa aipatu egin duzu, platoan egon gara komentatzen, erreakzioei dagokienez, superpositiboa dela bateratasun hori lortzea, ez da? Bai, egia da, beste eman diren, beste mundu mailan internazionalki gatazka ezberdinen inguruan sakonduko badugu, ehuneko handi batean,
horrelako banaketa eta horrelako eztabaida handiak egon izan dira, eta zalantzarik gabe kostatu arren, hemen bizitzen ari gera pausoak sendoak izaten ari direla, eta gainera denok batera bide horretan bere alea jarriz eta horrelako kohesio momentuak bilatuz, eta zailtasunei aurre eginda ere, helburu daukagun elkarbizitza, helburu daukagun konponbidea, eta herri honek azkenean dituen zauri guzti horiek sendatzea den garrantzitsua, eta norberak duen ardura garbi izanaz, eta norabide horretan pauso ezberdinak emanaz, ez? Eta gaur alde horretatik iruditzen zaigu denok empatiarik eta horri begiratu behar diogula, eta bide horretatik lagungarri izan behar gerala, min ezberdinen rekonozimendua oraindikan emateke dagon honetan, eta instituzio ezberdinak, eta eragile, eta norbanako ezberdinek ere norberaren arduratik bide horretan pausoak eta aurrera egiteko momentua dela. Eta maitzeko, Inazio, urrengo asteburuetara, begira sarek baditu data batzuk hor markatuta, konta eguzu pixkat elkarretaratze hoien helburuak zeintzuk diren? Oraintxe esan deten bideo honetatik, iruditzen zaigu arduraz jokatu behar dela ere, presoek beraiek bizi dituzten egoerarekin amaitzeko, bizi duten salbuespenezko espetxe politika honekin behin betikoz amaitzeko, eta ematen ari diren pauso txiki hoien bidetikan pauso sendo eta handiagoak emateko garaia dela, ez? Eta guk garbi daukagu bide horretan, orain arte izan den bezala, izan Frantziar estatuak eman zituenean pausoak, edo izan Espainiar estatuak azkenengo denboretan eman dituenak, gizartaren aktibazioa parte aktibo eta garrantzitsu eta beharrezkoa izan da, eta bide hortan jarraitu behar degula, salbuespenezko espetxe legedi hori bertan bera gelditu, eta gradu progresioen bide horri parez pare irikitzeko, eta gaur egun dauden oztopo horiekin amaitzeko, ez? Horregatikan, iruditzen zaigu garrantzitsua kalean eta aktibo jarraitzea, eta mobilizazio ezberdinak ditugu aurre ikusitak, Gabonen garai honetarako, datorren garai, Gabonak beti izaten dira garai bereziak, beti izaten dira gure senide eta gertukoekin egoteko garaiak, eta zalantzarik gabe, oraindikan 200 gora preso daude etxeetan ezin egon direnak, eta garai berezi hauetan ere, gure mobilizazioak antolatu ditugu 4 hiriburuetan, eta batez ere garrantzitsuena urtarrilaren 8an Bilbokoa, ez? Orduan, abenduaren 18an Basaurin egingo da lehen mobilizazioa, Basaurin hasi eta Basauriko espetxean amaituko dena, abenduaren 26an Zabaian eta Martutenen, Donostin eta Gasteizen, bietan bizikletaz eta oinez mobilizazioan parte hartzeko aukera egongo da, eguerdiko 12tatik aurrera, eta azkenengoa Iruñan, abenduaren 31an ekitaldi kultural batekin, eta azkenean urte berriari topa egiteko aukerarekin, ez? Orduan, hemendik dei egin nahi ere jende guztiari zein garrantzitsua den oraindik kalean eta aktibo mantentzea, parte hartzea mobilizazioetan, inguruan eragiten jarraitzea, eta aipatu dituan 4 mobilizazio hauetaz gain, urtarrilaren 8a berriro Bilbo izan dadila, eta ikus gaitzatela munduko txoko ezberdinetatikan, hemen oraindikan arazo bat konpontzeke dagola, eta presoek bizi duten egoerari buelta bat eman behar diogula berandu baino lehen, eta ematen ari diren pausoetatik jarraituz gero, hori pauso irmotasun handiagoko pausoekin, pauso sendoagoekin eta aldaketa azkarragoekin, gizarteak, gizartearen babesa aukiko dela, euskal jendarteare ondoan egongo dela, eta bide horretan, exigitzea lehen bailen ematea. Zuke esan duzu, Inazio, arazo bat dagoela konpontzeke, orduan, oin bai amaitzeko, zein izan beharko litzateke orain instituzioen papera? Orain eurentzan da ailegatu dela, ezta? Instituzioen papera garbi daukagu denon elkarbizitza baterako neurri eta baliabideak jartzea dela, pausoak ematea dela eta arduraz jokatzea dela. Gaur egun gainera, espetxe eskumenak Madridetik Gasteizera pasa diren honetan, Gasteizek aukera paregabea dauka beste espetxe politika bat aplikatzeko,
ikusteke dago oraindik ez, hori nola izango den, berriki jaso dituztelako, gu esperantzaz bizi dugu egoera hori, Eusko Jaurlaritzatik emandako edo aipatu dituztenak badirelako beste espetxe politika bat praktikan jartzearen bidetikan. Eta bide horretan, gaur egun ematen ez diren baimenak asko blokeatu daudelako, 3. graduak asko oraindik eman ez dituztelako, 3 laurdenak bete da dituzten preso asko etxean egon beharko luketenak oraindikan 2. graduan Dueson edo Logroñon edo Leonen jarraitzen dutelako, eta esperantza daukagu datorren falta den urte honetan eta datorren urtean presoak Euskal Herrira gerturatzea eta aipatu dituan baimenen bloke hori apurtzea, 3. graduak parez pare irekitzea eta azkenean legeak dioen bidea egiten uztea. Besterik gabe, Inazio, mila esker gurekin tarte hau konpartitzeagatik. Zuei eskerrik asko. Besarkada bat, agur. Berdin. Inazio komentatzen egon da pixkat orain urrengo pausua izango litzatekela espetxe politika horiek aldatzeko momentua ailegatu dela, salbuespeneko espetxe politika hori aldatzeko momentua ailegatu dela. Orduan, hori gertatuko da, hemetik gertu, nola ikusten oso? Bereiztu behar dira Frantziako eta Espainiako estatuek eta gobernuek dauzkaten estrategiak, zeren hor bi momentu diferentetan aurkitzen dira. Ipar Euskal Herrian ikusi zena zen transversalitatea handi bat bazegoen, Ipar Euskal Herrian suertatu zen etaren desarmea eta desegite ekimena, eta hortik landa iparraldeko delegazio bat batu zen Frantziako Justizia Ministeritzarekin, eta horren ondorioz lortu zen iparraldetik gertu zeuden presondegietan preso gehientsuenak hurbilduak izatea, eta horrez gain ere preso gehientsuenei DPS estatusa kendu zitzaien, eta horren ondorioz benefizio penitentziarioak jaso zituzten. Zer gertatzen da, behin fase hori bukatu delarik, momentu honetan Ipar Euskal Herrian blokeo situazio batean aurkitzen da prozesua, eta hor, bake bideak besteak beste, reflexionatzen ari da ikusteko zernoko estrategia garatu dezaken egoera desblokeatzeko. Ari dira aipatzen, agian mobilizazioaren unea itzuli dela, bueltatu dela, eta berriz ere indarreman bat sortzeko beharra eta premia dagoela egoera desblokeatzeko, zeren Ipar Euskal Herrian dagoen arazoa da, besteak beste badaudela kondena luzeak betetzen ari diren presoak, horietariko batzuk adin bat ere daukate, emakumeen egoera ez da konpondua, ez baitira Ipar Euskal Herritik gertu dauden presondegietara hurbilduak izan, eta inpase egoera batean daude. Espainiari dagokionez, prozesua beranduago hasi zen, baina momentu honetan bizirik dago, ikusten ari gera Sánchezen gobernuak besteak beste EH Bilduren botoak beharrezkoak ditu, bai presupuestoak eta bai lege proiektuak aurrera eramateko, ikusten ari gera hurbiltze prozesu bat ematen ari dela bai estatu mailan, bai Nafarroan aurreko legislaturan eta kasu honetan ere bai, eta baita Euskal Autonomia Erkidegoan hainbat udalerritan, Eibarren edo Irunen, hor hurbilketa prozesu bat dago, paktuetara iristen ari dira, legeak eta presupuestoak onartzeko ere kolaborazio hori ezinbestekoa zaio, eta horrek ahalbidetu du Espainiako gobernuak bere politika penitentziarioa malgutu dezan. Beranduago hasi da, baina oraindik ere indarrean dago, ez? Orduan, nik zentzu horretan ikusten dut, Sánchezek gaur egun 2022ko presupuestoak onartuko dituen enean bermatua dauka legislatura bururaino eramatea, eta horrek 2 urteko epea ematen dio politika horrekin jarraitzeko. Orduan, nik hor posibilitateak ikusten ditu dela, pixkanaka bada ere, normalizazio prozesu bat eman dadin politikoki, politika penitentziarioan mailan. Horrek ahalbidetuko du erabat normalizatzea situazioa, ez dakit, baina gutxienez pausoak ematen jarraituko dutela argi dago. Baina, naiz eta pauso horiek emoten jarraitu, espetxe politika hori edo lege hori aldatzeko sakonean egin beharko litzateke aldaketa, ez da lege frankista horiek edo aldatzeko bide hori zabaldu beharko litzateke, eta hori are komplexuagoa da, ez da? Nire ustez, bereiztu behar dira legediak diona eta beste aldetik politika publikoa.
Zeren batzutan nahastu egiten dira. Dispertsioa da politika penitenziarioa. Ez dago nahi nahi ez lege bati lotua alegia. Gaur egun indarrean dagoen legearekin posible da dispertsioa ez aplikatzea, eta berez, ikusten ari gera, legea ez da aldatu, eta horrek ez du debekatu, azken finean, preso asko hurbilduak izan direla. Beraz, hori posible da egitea. Horri gaitzen badiogu, gaur egungo legislazioaren baitan posible dela preso horiek Euskal Herriratzen badira eta konkretuki Euskal Autonomia Erkidegoaren mailan kokatzen badira, Eusko Jaurlaritzak eskumena edukiko duen heinean politika hori aplikatzeko eta kudeak eta aurrera emateko, horre maniobra margenak zabaltzen dira. Eta gero esango nuke, gaur egun asko hitz egiten ari da Ipar Euskal Herrian eta nazioarte mailan ere justizia transizionalaz. Horrek ez esan nahi du, bazken finean egiten dela legearen irakurketa malgu bat eta kontestualizatu bat. Alegia, aintzat hartzen da, borroka armatua duela 10 urte bukatu dela, eta desarmatu dela, eta desegin dela, erakunde gisa, eta orduan, bergizarteratze prozesu batean eta elkarbizitza aurrera emateko, ezinbestekoa dela legediaren irakurketa malgu bat egitea, egokitu bat egitea. Eta hori posible da gaur egun indarrean dagoen legediarekin. Argi dagoena da, disposizio batzuk ez dutela bat ere laguntzen, eta orduan excepzionalitate puntxu bat badaukatela, baina nik esango nuke gaur egun indarrean dagoen legediarekin ere pauso desente eman daitezke. Zer gertatzen da, badaude preso batzuk kodigo penal berriaren arabera kondenatuak izan direnak. Eta horrek esan du, 40 urte pasa ditzazketela oraindikan kartzelan. Eta preso horiek, 50 bat, azken finean ezingo dira 40 urtez kartzelan egon, nahi bada elkarbizitza bat eraiki, eta nahi bada elkarbizitza hori sendoa eta sanoa izan da. Orduan, preso horientzako beharko da soluzio politiko eta juridiko bat aurkitu. Ondo ikusten baduzuek guzki, zorazaldia amaitzeko gaia, beste gai bat jorratu egingo dugu, duela hamarkada bat ezarritako 2020 urterako energia estrategian Eusko Jaurlaritzak, petroleoaren kontsumoa 9% murriztean jarri zuen helburutzat, baina helmugara iritzita kontsumoa murriztu baino handitu. Egin da, gure lankidea jara egon da horren inguruko informazioa batzen, ikus dezagun, komentatu baino lehen. Energiaren Euskal Erakundeak hilabete honetan argitara atera ditu. Garraioaren sektorea bultzatuta lakuak ez ditu helburuak erdietzi. Energiaren Euskal Erakundeak hilabete honetan argitara atera dituen datuen arabera. Hala, ariketak balio izan du duela 10 urte ezarritako helburu batzuen porrota egiaztatzeko eta trantsizio energetikoak planteatzen dituen zaintasun handietako batzuk identifikatzeko. Energiaren Euskal Erakundeak hilabete honetan argitaratu du 2020 urteko balantze energetikoa eta ariketak egiaztatu du Patxi Lopezen gobernuak 2011an onartutako 2020rako estrategia energetikoan ezarritako helburu batzuen porrota. Eta nabariena petrolearen kontsumoari buruzko puntua da, izan ere estrategian onartu zen 2020an petrolioaren azken kontsumoa 9% murriztea, hau da 2010 urtearekin alderatuta. Eta kontsumoa murriztea baino igo egin da. Adibidez, 2019an duela hamarkada bat baino 13,7% handiagoa izan zen petrolaren kontsumoa. Gainera, dokumentuan nabarmentzen zen ibilgailu elektrikoen erabilera eta errepideko garraioan energia alternatiboak 15% iristea bultzatzeko beharra. Eta 2020an pandemiak eragindako geldialdi ekonomikoa gora bera 9% hasi zen ibilgailuen kontsumoa eta 2019an berriz 22%. Erreza da eguzki beste behin neurriak ezartzea eta markatzea, baina segertatzen da gero realitatean, zergatik praktikan badirudia zaila dela helburu horiek lortzea.
Nazioarte mailan COP21 egin zelarik Parisen, hor helburu batzuk finkatu ziren, nazioarte mailako 197 herrik izenpetu zutena, eta gero ikusi zen, hainbat eskualdeak eta autonomia erkidegok ere, beraien plan propioak garatu zituztela, trajektoria horretan kokatzeko eta helburu hori lortzeko, eta bitartean muga batzuk jarri zituzten 2030ean eta 2050ean, neutraltasuna lortzeko gasen isurketei dagokionez. Ikusten ari gara ekimen hori sinatu zuten herri gehientsuenek eta eskualde gehientsuenek ez dituztela bete, azken finean hartu zituzten konpromiso horiek, eta pandemia garaian noski argi dagona da horrek efektu benefikoa eduki duela, baina horren iraupena oso mugatua izan da. Azaroaren 6ean jada mundu mailan berreskuratu egin zen petroloaren kontsumoa mundu mailan, kontutan izanik, badudela sektore batzuk, adibidez, transporte aerioa, zeintzuk ez diren oraindikan ere aurreko situaziora itzuli. Eta hala eta guztiz ere ikusten ari gara konsumoa igotzen ari dela. Petrolearen konsumoaren hazkundeak badauka beste arrazoi bat, eta da gasaren prezioak izugarrizko gorakada ezagutu duela, eta orduan hainbat herrirentzako eta ekonomiarentzako interesgarriagoa izan da petroleoa erostea, dimentsio eta balore energetiko altuagoa daukan kostuaren gatik, ez? Eta horrek ere disparatu egin du petrolearen konsumoa mundu mailan. Hori bereziki egia da dependentzia energetikoa altua duten herriei dagokionez. Frantzian adibidez, produzitzen den energiaren 72% energia nuklearretik dator. Eta horrek suposatzen du Espainia baino dependentzia maila txikiagoa diotela bai gasari eta bai petroleoari, ez? Eta horrek esplikatzen du maila handi batean nola gaur egun eta Glasgown ikusi zen, nola berriz ere badagoen energia nuklearraren rehabilitazioa, esanez, nahi bada 2050erako helburu horiek lortu, energia nuklearra mix energetiko horretan sartu beharko dela, eta orduan paradoja baten aurrean aurkitzen gera, alegia gaur egun aurkezten digute energia nuklearra energia berde bezala. Kontutan izanik, zein diren arriskuak, istripu bat balin bada, hori ikusi genuen Fukushiman, besteak beste, eta horrez gain ere, hondakin horiek ere kudeatu behar dira, eta bereien bizi iraupena, kasu batzutan, milaka urtekoa dela, aintzat hartu behar da. Beraz, iduritzen zait, elementu horiek ez direla beti esplizitoki adierazten, eta gaur egun badago lobby bat, Frantzian oso nabarmena dena, zeinek nahi duen berriz ere rehabilitatu energia nuklearra, eta Macronek berak iragarri du, bere intentzioa dela, zentral nuklear berriak sortzea, eta argudio bezala erabiltzen du, horrek ahalbidetuko duela gasaren eta petroloaren konsumoa gutxitzea, ez? Orduan, iruditzen zait, elementu guzti horiek mai gainean jarri behar direla, eta argi dagona da, ambizio gehiago erakutsi beharko dela, batez ere ikusten dugularik, Glasgown zernako porrota ezagutu zen, espektatiba handiak sortu ziren hasiera batean, eta gero nahiko azkar ikusi zen, espektatiba horiek ez zirela beteko, eta argi dagona da, Parisen finkatutako helburuak bete nahi badira, askoz ere neurri handinaiagoak hartu beharko direla. Zer gertatzen da, horrek kostu ekonomiko importante bat dauka, eta apostu estrategiko bat ere egitea eskatzen du, eta hor dagoen arazoa da, ez dagoela benetako adostasunik. Zu komentatu duzuna, azkenengo hilabetetan, edo COP26aren arira adibidez, entzun dugu, gomendio bezala, nuklearraren erdia erabiltzea ona dela, ez dakitze energia berdea dela. Orduan, horren atzean, zer dago, interes ekonomikoa egongo da horren atzean, ez da? Lobby oso potente bat dago Frantzian historikoki egonda. 1998an De Gaulle generalak esan zuen bere asmoa zela Frantzia albezain bat autonomo eta independientea izatea energetikoki. Eta orduan, momentu horretan, apostua egin zen, zentral nuklear asko eraikitzeko. Gaur egun Frantzian daude 58 zentral nuklear. Eta horrek bermatzen die energiaren 3 laurdenak zentral nuklear horiek produzitzen dutela, ez? Zer gertatzen da, horren apostua egin izanak suposatu du ez dela energia berriztagarrien aldeko apostu estrategiko eta irmo eta potenterik egin.
Eta orduan, horrek ondorio gisa dauka, gaur egun berriz ere badagola joera bat rehabilitatzeko energia nuklearra. Hor lobby oso potente bat dago, izugarrizko influentzia daukana, izugarrizko kapazitate finanzieroak dituena, eta sare oso edatua daukana, adibidez. Eduard Philippe, 3 urtez lehen ministroa izan zenak, berak lan egin zuen Areva enpresarentzat. Eta Areva enpresa da Frantzian energia nuklearraren kudeatzaile nagusia. Orduan, nola izango da posible 12 urtez horrelako enpresa batean lan egin duen lehen ministro batek behin kargu horretara iritsita energia nuklearraren aurkako neurriak hartzea? Hor badago kontradikzio bat planteamentuan, ez? Baina ikusten ari gera, debate hori ez dela bakarrik Frantzian ematen ari. Alemaniak adibidez, Fukushimako istripuaren ostean, Merkelek erabaki zuen 2025erako zentral nuklear guztiak itxiko zituela. Gehientsuenak itxiak izan dira, eta hemendik 3 urtera guztiak itxiko dituzte. Zer gertatzen da, energia nahikoa produzitzeko, berriz ere ikatza erabilia izan dela, eta orduan horrek daukan inpakto medioambientala ez da bat ere neutroa. Orduan, ondo pentsatu beharreko kontua da, baina helburua izan behar du epe ertainera energia nuklearretik ateratzea, baina hori progresiboki eman behar da, eta bitartean inbertsio oso esanguratsuak eta importanteak egin behar dira energia berriztagarrietan. Next Generation funtsak hori ahalbidetu dezake, alegia, hori oportunitate historiko bat da, transizio energetiko hori, modu ordenatuan, baina modu nahiko bizkorrean ere egiteko. Eta gaur egune, gainera badirudi energia berdearekin, eta horrelakoekin zer ikusi duten, horietan, afera horietan, beti gertatzen dela gauza bera, ez da? Zera, potoak irabasteko reminta bat, holakoak, sustatzea edo esatea sustatuko duzula, baina gero nuklearra saltzea energia berde bezala, edo? Zer gertatzen da, horrek epe motzean esfortzu ekonomiko bat egitea suposatzen du. Une berean, suposatzen du ere bai, inkonveniente batzuk egon daitezkela. Adibidez, eolikoa jartzen badituzu zonalde batzutan non biztanlerien intentsitatea importantea den, horrek efekto negatiboak ere eduki ditzazke bai bizilagunentzako eta bai paisajeari dagokionez. Baina argi dagona da, dena ezin dela lortu apostu batzuk egin beharko dira, autu politiko batzuk egin behar dira. Nik esango nuke, De Gaulek 1998an energien nuklearrarekin egin zuen bezalaxe, gaur egun gobernuek antzeko estrategia bat garatu beharko luketela, antzeko apostu historiko bat egin beharko luketela, baina energia berriztagarriekin. Europako herri batzuk egin dute, edo egiten ari dira, Noruega adibidez, edo herri nordikoak askoz ere aurreratuagoak daude ikuspuntu horretatik. Kotxe elektrikoa adibidez asko garatzen ari dira, energia berriztagarriak ere garapen nabarmena ezagutu dute, eta inbertsio publikoaren aldetik hor ikusten da benetako apostu bat egin dela, baina beste herri batzuek ikusten ari dira diskurtso asko egiten dituztela, baina gero konkretuki politika publikoak garatzerak orduan, hor askoz ere errezelo gehiago dituztela, eta iragneko errezetak berriz ere proposatzen dizigutela. Hori da, Frantziaren kasua energia nuklearrarekin. Beraz, iruditzen zait, hor debate publiko hori egon behar dela, eta argi dagona da, generazio berriak askoz ere sensibilizatuagoak daudela gai horrekin, eta badutela benetako kontzientzia bat horren inguruan, eta prest daudela apostu horiek egiteko. Ez nago seguro, generazio zarragoak sensibilitate bera dutenik eta apostu bera egiteko prest daudenik. Edozein kasutan, uda honetan ikusi da. Azken finean, zer nolako suteak egon diren, zer nolako beroaldiak izan diren, zer nolako uholdeak izan diren, eta hori ez da Afrikan gertatzen ari soilik edota Hego Ameriketan, Europan gertatzen ari da, eta hori dutzen zait, uda honetan herritarrak jabetu direla horrela jarraitu ezkero benetako ondorio latz batzuen aurrean aurkitu gintezkela. Eta hobe dela orain apostu hori eta inbertsio hori egitea, ez eta denbora aurrera uzten joatea, eta hor, askoz ere zailagoa izango da, eta ondorioak askoz ere latzagoak izango dira. Bezu horrekin geratuko gara, Eguzki, mila esker beste behin gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela berriro gakoak saioan eguneko gakoak aztertzeko. Mila esker horre egoteagatik eta gabon.
Zapatisten bizi bira Euskal Herritik ibili da azaroan, megaproiektuen borroka azaltzea helburu tartean Tren Maia. Para el gobierno es muy fácil arrebatarte tu lengua, tu vestimenta, porque tú no puedes denunciar y no puedes decir, no quiero ese tren, porque te preguntan o te dicen, ¿eres comunidad o eres pueblo para tú ponerte en resistencia? Entonces nosotros lo miramos porque estamos pasando esa parte de México, estamos pasando muchas cosas, son muchas empresas que nos están imponiendo. Hala, bai Askapen Nazionaleko Armada Zapatista jaio zanetik 37 urtera, bai 1984ko urtarrilaren bateko altzamendutik 27 urtera, Mexikoko herri indigenek Europa bisitatu dute. Zapatistek Europa bisitatu duten lehen aldia izan da, eta 177 lagunek osatutako ordezkaritza bat etorri da. Eta haiekin batera izan dira Batzar Nazional Indigenako kideak eta Morelos, Puebla zein Tlaxcala herrietako lurraren eta uraren defentsan fronteko kideak. Hamaika telebistak hitz egin du ordezkariekin eta azaldu dutenez, biraren helburu nagusia borrokak elkarbanatzea da. Pues la gira en un despertar de conciencia, en hermanar las luchas. Era berean, Mexikon indigenek haien eskubideengatik borrokatzeagatik zein natura babesteagatik bizi duten zapalkuntzaren berri eman dute. Al parecer, si eres defensora o defensor de la madre tierra, llámese agua, llámese territorio, llámese bosque, eres delincuente. Herriak bakarrik salba dezakeela herria berretsi dute eta horregatik ezinbestekotzat jotzen dute kontzientziak astintzea. Entonces, para nosotros como comunidad y pueblo, siempre lo hemos dicho, ¿no? Pues no va a haber nadie que defienda al pueblo, sino que el propio pueblo. Entonces, pues hay que hacer conciencia en qué forma nos pueden ayudar, porque también sabemos que muchas empresas son de acá. Por ejemplo, las eólicas, el Danone, sabemos claramente que son de acá. Entonces, son empresas que nos están dañando allá. Izan ere, salatu dute Mexikoko komunitatea, kultura zein natura ondamendian parte hartzen duten enpresak asko eta asko europarrak direla, baina ohartarazi dute ere triskantza Europako herrialdetara zein herrietara zabaldu dela. Que lo entiendan, que no nada más somos nosotros, los de Amilcingo, los de Morelos, los de México. Ya todas las selvas se están desgastando. Y no nada más en América, sino en Europa. Vemos cuántas montañas ya están en la lista de esas transnacionales. Aldarrikatu dutenez, indigenen deiadarrak mundu osora zabaldu behar dira, eta 4 haizetara barreiatu. Eta tinko eutsiko diote, bidegabekeriak ozen salatzen eta amalurra zaintzen. Siempre hemos dicho, si matan la madre tierra, pues nosotros como comunidades y pueblo pues morimos con ella, porque vivimos de la madre tierra, tenemos que cultivar y vivir de ella. Entonces, pues no nos queda de otra más que seguir luchando, seguir resistiendo y seguir haciendo denuncia, aunque también sabemos que viene una represalia, aunque también sabemos que luego te fabrican delito que uno ni comete. Cuando los pueblos se levanten, temblarán los poderosos en los 5 continentes. Y la vida no se vende, sino se ama y se defiende. Zapata vive, la lucha sigue.